Kaixo eta ongi etorriak gaurko egun honetan, onkixin, azaroaren 22 honetan magazinera gaurkoan bi elkarrizketa aski interesgarri izanen ditugu lehenik eta behin, Miren Zabaletarekin, egonen gara bera EH Bildu Nafarroako koordinatzailea da, arduradun politikoa, eta bera kontatuko dugu nola abenduaren 2an Labriten ekitaldi politikoa egingo duen EH Bilduk bertan egonen dira Laura Aznal, Joseba Siron eta baita ere Arnaldo Otegi, eta horretaz gain baita ere solastuko gara orokorrean EH Bilduren egoera zein den, zein momentutan dagoen, eta zehazki Nafarroan zein diren perspektibak eta zein diren helburuak. Bigarren elkarrizketan berriz, Ana Mazorekin egonen gara, bera pentsionisten mugimenduko kidea da, zehazkiago pentsionisten barruan emakumeen taldeko kidea eta duela gutxi joan den hortziralean jardunaldi batzuk egin zituzten batzar nagusi bat, emakumeen egoera espezifikoa solasteko, prekarietateaz, emakumeak, pentsioak, nola baitere bidegurutze hori hartu zuten izpide eta guzti horreta solasteko, berarekin egonen gara. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1818ko azaroaren 22an Brest-Litovsk itunaren arabera, Errusiak bertan behera utzi zuen Alemaniarekin zuen gerra. 1922ko azaroaren 22an Italiako parlamentuak aginte osoa eman zion koalizio gobernuaren lehen ministroa zen Benito Mussoliniri. Eta 1978an Juan Carlos Borboikoa Espainiako errege izendatu zuten, Juan Carlos lehena izenpean. 2006an Alexander Litvinenko Ana Politovskayaren erailketa ikertzen zebilen KGB-ko espioi ohia gai nuklearrak erabilita hil zuten. Aste honetako agenda kulturala. Gaur asteartean bi aldiz erditu zinen nitaz ama liburuaren solasaldia Alaine Agirre Garmendia liburuaren idazlearekin Antsoaingo liburutegian 6:30. Gatibu taldeak EH Distopikala bere azken diskoaren aurkezpena kontzertua eskainiko du Laban. Atxaldeko 7:00 izanen da eta gonbidapenak jada lortu daitezke. Faxismoaren aurka borrokan Clara Zetkin liburuaren aurkezpena Samira Calvoren eskutik atxaldeko 7:30 Karrikirin. Bihar asteazkenean udazkeneko antzerkia aroan, barruan boga-boga konpainiak behiasa ekartzen du. Iruñean, 7:00 Nafarroko antzerki eskolan. Labasareko kalakak literatura solasaldietako gu 1936ko garaileok izanen dugu arratsaldeko 7:00 Laban erran bezala. Eta sorginkeriarena gurean, Joainas Paul Arzaken liburuaren aurkezpena Karrikirin atxaldeko 7:30. Hortzegunean nola aukeratu jostailu egokia, gabonetan jostailu egokia aukeratzeko gomendioak Laban atxaldeko 8:30. Baita ere, Flobin aitaren maletarekin ikuskizuna Xavier Flamarikeren eskutik Atarrabiako kulturretxean 6:00. Eta Asisko Urmenetaren Amaiur, Libera State eleberri grafikoaren aurkezpena atxaldeko 7:30 Biltokin txantrean. Eta hortziralean Horma musika elektronikoari buruzko jardunaldien bigarren egunean Iruñeko auditoriumera iritsiko da Kora Noboaren Twitch musikaren esparruan nola erabili izeneko tailerra. Baluarten 7:00. Eta Katuen kontuak Joseba Sarrionandiaren eta Ines Osinagaren musika eta poesia emanaldia Binkuluetxean atxaldeko 8:00. Eta 8:00 baitere Gazteluko Enparantzan indarkeria matxistaren aurka justizia feminista lelopean manifestazioa. Larun batean kantaldia Xendarineko aizpak eta beibideko Andere Xurien eskutik. Kondestable Jauregiko patioan doako sarrerarekin goizeko 12:00. Horma zikloaren amaierako jardunaldiari hasiera emateko, Nafarroko elektronika eta industria kulturari buruzko mahai ingurua egingo da 8:00 Baluarten. Eta arte laborategiak familia artean tailerra Alexander Kalderren eskutik, Zibibox Jus Larrotxan 11:00. Eta baita ere Alaia Galtzagorria ipuin kontalaria mitoen bidaiarekin egonen da Zibibox San Jorgeen 6:30. Igandean berriz, Pirritx Porrotx eta Marimotosen urtemuga dela eta pailazoak ospakizunetan ibiliko dira. Gaurko egunkarien azalak.
Diario de Notiziasen ikastetxe guztiek bozkatu beharko dute berriro 2024-25 ikasturterako. 154 ikastetxek gehienak publikoak lanaldi jarraitua egiten dute. Lanaldi malgua duten 75 pertsonek datorren ikasturterako izapidetua izango dute aldaketa, baina foru agindua atzeratu egingo da, komunitate sortzaileak iritzia eman dezan. Arauak 3 eta 5 urte arteko balioa izanen du. Argazkian osasun zentro berri baten erdiguneko patioaren argazkia eta izenburuan Lezkairuk badu osasun zentroa. Auzoko 8.500 bizilaguni emango diete estaldura, baita Zabalgune eta Mirakulutxoaren zati bati ere. Auzoko 8.500 bizilaguni emango diete estaldura, baita ere Zabalgune eta Milagrosaren zati bati ere. Berri gehiagotan 150.000 eurorainoko isunak azaroren 20an diktadura goraipatzeagatik, eta fiskaltzak mugatu egiten du bai da bakarrik bai legearen aplikazioan zigorrak murriztea. Diario de Navarra Nafarroako ikastetxe guztiek aukeratu beharko dute berriz ere zer eskola egun aplikatuko duten. Bozketen emaitzak 2024-25 ikasturtetik aitzinera jarriko dira indarrean. Argazkian Luis Gonzálezek bere kasua kontatzen dio Alberto Angoi gidariari. Izenburuan, hil ala biziko mezuak, trafiko istripuetako 4 biktima arduratu ziren gidariak behar ez bezala gidatzearen arriskuaz kontzientziatzen. Bertze berri batean, fiskaltza zigorraren beherapenak saiesten saiatzen da, bakarrik da bai legeari dagokionez, eta fiskal guztiek kondena murrizketa gehienen aurka egin beharko dute beraz. Gara egunkarian, Kolonbiako gobernua eta ELN bakearen bila ari dira berriro Caracasen. Gerrilaren eta gobernuaren ordezkaritzek gerrillari ohiak eta enpresari uribistak gonbidatu dituzte, bertzeak bertze, eta atzo elkarrizketa abiatu zuten Venezuelan, Norvegia eta Kuba herrialde bermatzaileak hartuta. Argazkian, trenbide baten zenbait politikari eta izenburuan lakuak amaitu gabe utzi du Ezkioko HTaren geltokia. Bertze berri batean Joseba Ezkurdiaren hitzak, hau da gehien beten hauen txapela, baita ere, EH baien hitzak, gehiengoak eraikiko dituzten agenteak eta aliantzak partekatzeko gaude hemen. Klima krisiari dagokionez, adituen arabera gero eta zailagoa da botila erdi beteta ikustea. Azkenik, Joseba Arregi, 76 urtekoa, kartzelan sartu dute Audientzia Nazionalaren jazarpenaren ondorioz. Berri egunkarian, argazkian, Amelia Tiganus eta Aurora Iturrioz ageri dira, izenburuan, elkarren ifrentzu diren iritziak prostituzioaz. Amelia Tiganus abolizioaren aldekoa da, Aurora Iturrioz ordea legeztatzearen aldekoa. Ikuspegi kontrajarriak dituzte, baina baita adostasunak ere. Bertze lerroburu handi batean, euskarak atzera egiten du eskolatik eta UEMako herrietan ere. Aurren hizkuntza praktiketan aldaketak gertatzen dira udalerri euskaldunetan. Herrien bilakera soziolinguistikoak zuzeneko eragina du. Bertze argazki batean Joseba Ezkurdia pozik ageri da. 4,5 hirugarren txapela arbizun. 2 berri gehiagotan langabezia tasa 9,9tik beiti denean, Parisek laurden bat laburduko du saria, honek haserrea sortu du sindikatuetan. Eta Siriako kurduen miliziei airetik ez ezik lurretik ere erasotzea aztertzen ari da Turkia. Eta Euskal Herria irratian Elma Saiz izanen da PSNren Iruñeko alkategaia. Egungo Nafarrako gobernuko ogasun kontseilaria izanen da Iruñeko PSNeko zerrendaburua. Ikasturte hasieran ikusgarritasuna eman zion Txibitek gobernuko bozeramaile izendatuz. Bertze berri batean, peinek ez dute Sanferminetako mailan parte hartuko, mailak kontuan hartzen ez baditu. Azkenik, Aitziber Garmendia sortzen elkarteko kidearen hitzak. Jardunaldien ondorioak serioski aztertzea nahi dugu. Gaurko eta biharko eguraldia, temperatura beherago, baina giro lasaiagoa. Goizean Gipuzkoa ipar-ekialdean eta Lapurdin zertxobait busti badezake ere gainerako lekuetan ateri egonen da. Atxaldean ordea fronte ahul bat iritsiko da eta euri pixka bat edo zaparradaren bat edo bertze botako du. Euria denera iritsiko da, baino ez du atzoko giro makurrarekin zerikusirik izanen. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da, haizeguneetan enbarazu egingo du eta gauean indartu eginen da. Goizean goiz giroa hotza izango da, barnealdeko zenbait lekutan zoropeko balioak izango ditugu, eta maksimoak 9-14 gradu artekoak izanen dira.
Bihar fronten joan etorriak jarraipena izango du eta goizean euria barra eginen du. Goizaldean euria denera zabalduz joanen da eta tarteka zaparrada mardulak botako ditu eta momentu batzuetan etengabe eginen du. Atxaldean berriz euri gutxiago egingo du eta aterruneak luzatuz joanen dira. Goizaldean haizea hego-mendebaldetik ipar-mendebaldera aldatuko da eta kostaldean eta inguruko zonaldeetan boladaka gogor joko du. Gauean berriro ere hegoaldera aldatuko da. Temperatura zertxobait gorago geldituko da. Lehen errandu moduan, Iruñako Labriten abenduaren 2an EH Bilduk ekitaldi politikoa antolatu du, kasu honetan Laura Aznal, Joseba Siron eta Arnaldo Otegi egonen dira, bintzat bertzeak bertze, haiek egonen dira ekitaldi politiko horretan, zehazki Nafarroa geldi ezina, abante lelope horretan egin duten ekitaldi politikoa, eta pixket horren inguruan solasteko, eta bide horretatik EH Bilduren egoera zein den ere argitzeko, Miren Zabaleta EH Bilduko Nafarroko arduradun politikoarekin egoteko zortea dugu. Miren, atxaldeon? Arratxaldeon, bai. Mil esker gurean egoteagatik. Nafarroa geldi ezina, abante, pixket lelo horiek erabiltzen ari dituzue. Zergatik aukeratu duzue lelo eslogana? Gure ustez, gure herria eta gure Nafarroa mugimenduan dauden gizarteak dira, eta zentzu horretan uste dugu, ongi irudikatzen duela zer nolako jende olatua altxatu nahi dugun, bestelako Euskal Herria bat, bestelako Nafarroa bat, egunez egun herritarren eskutik eraiki ahal izateko. Eta horregatik aukeratu genuen lema hori, Bilboko kaleak duela aste batzuk betetzeko, eta baita ere nola ez, Labriten olatu horri segida emateko. Badago Euskal olatua, beraz? Uste dugu Euskal olatua orain sortu baino, hamarkada luzeetan altxatzen doan mugimendu bat dela. Esan dezakegu gure herriak eta gure Nafarroak badaukala bere bide propioa eta bere etorkizuna anbizioz begiratzeko borondatea, eta zentzu horretan egunez egun altxatzen dugun olatu bada, eta garai ez egonkor eta ziurgabe hauetan, uste dugu jende olatu hori inoiz baino beharrezkoagoa dela, herri bezala eta Nafarroa bezala ditugun erronka guztiei heldu ahal izateko, ez? Labriten eginen den ekitaldi politiko hau, urtero egiten den ekitaldi bat izaten da, aurten da berezia? Ez dugu urtero egiten, ez gara zentzu horretan klasikoak. Aurtengoan dei hori egiten dugu, iduritzen zaigulako, aipatzen dugun testuinguru sozial eta ekonomiko ziurgabe honetan, testuinguru sozial eta ekonomiko zail honetan inportantea dela jendearen eskutik, denon artean saiatzarena hortzimuga berri batzuk eraikitzen, horretan ari gara, eta Nafarroaren kasuan, Nafarroako egunaren bezperan eta Euskararen nazioarteko egunaren bezperan ekitaldi hau egitea proposatzen dugu, gure ustez Nafarroaren eguna eta Euskararen nazioarteko eguna txanpon berdinaren bi aurpegiak direlako, eta gure ustez egun paregabea izan daitekelako gure identitatea, Euskara, Nafarroa eta baita ere aurrera begira ditugun erronkak aldarrikatu ahal izateko. Beraz, ez da kasualidade bat, abenduaren 2an deitu izana ekitaldi hau, iduritzen zaigu testuinguru honetan egun aparta izan daitekela garenari eutsi eta etorkizunari begira ere jartzeko. Zakitan galderak eta lakoak egiteko aukerarik egonen den, izanen den gehiago entzutekoa, nolako izanen da ekitaldia bera? Guk uste dugu ekitaldi polita izan daitekela, hitzartze oso potenteak ditugu, aipatu bezala Joseba Siron, Arnaldo Otegi eta Laura Aznal izango dira hitzartze nagusi horien emaleak edo, baina horretaz gainera uste dugu komunidadea egiteko eta aurrera begira ditugun erronkei eusteko talde ariketa potentea izan daitekela, eta horregatik gonbita luzatzen diegu Nafarroa justoago, demokratikoago
euskaldunago, aurrerakoiago, batean sinesten duten herritar guztiei nahi izan ezkero bertaratzeko ere bai, ezta. Laura Aznal, Joseba Siron eta Arnaldo Otegi egonen dira bertan, beraz, bakizu orain modan dago kazetari egiten dutena hitz pare bat botatzea, ariketa hori eginen dizut, eskatuko dizut bakoitza ezalako hitz pare bat erratea, lehenik eta behin, Laura Aznal. Emakume aparta, oso prestatua eta gai izango dena denon ahaleginarekin Nafarroan hortzimuga berriak irekitzeko. Arnaldo Otegi, lagun mina, Euskal Herriko persona estadista nire ustez potenteena eta herri honetako personai ezinbestekoa, ez. Eta Joseba Siron, guztion alkatea. Maitatua ere bai, zalantzarik gabe. EH Bildutaz galdetu nahi dizut ere bai, probestuta hemen zaudela. Hamarkada bat inguru izango da, hor gertatu zela, ez, halako biraketa bat, estrategia aldaketa bat, ezkerra bertzalean. Momentu honetan, ez dakit, ze puntotan dago EH Bilduk, non dago 2022 honetan? Euskal Herria Bilduk iaz 10 urte bete zituen, eta 10 urte beteta mugimendu bizi eta gaztea dela baieztatu dezakegu. Guk uste dugu Euskal Herria Bilduk ekarpen handia egiten ari diola Nafarroari, bere sorreratik, eta demostratzen ari dela, badela indar eta mugimendu politiko bat, instituzioetan lan egiten duena, baina baita ere kaleetan, eskuz esku herritarrekin batera, eta EH Bilduk egiten ari dituen ahaleginei esker ere, Nafarroa aldatzen ari dela, ez? Eta aldaketa sakonak ekartzen ari ditugula, denon arteko elkarlan horretatik, eta gehiago ekartzeko prest dagoen mugimendu politiko gazte eta bizia dela, ez? Hain zuzen ere, olatuaren irudi hori erabiltzen duzuen, Nafarroaren garaia da nolabait ere, aurten 800 urte egiten dira Amaiurko gazteluaren konkista horretaz, orai ere Irulegeiko eskua aurkitu genuen bertzegunean, badira olako efemeride batzuk, eta izan dugu horrekin batera mugimendu politiko ezberdinak, Nafarroa berriz altxa izan genuen adibidez. Ez dakit, sentsazioa duzu Nafarroan gertatzen ari dela halako, ez dakit, hazkunde bat, klik bat, ez dakit, fronte euskaldunari dagokionez, edo fronte abertzaleari behintzat dagokionez, ez dakit, autoestima gehiago dugula edo aurrera pausoak ematen ari direla? Nik uste dut Nafarroan historiaren inguruko eztabaida eta errelato historikoen inguruko eztabaidak beste edozen euskal lurraldetan baino eragin handiagoa dauka, ez? Bete-betean lotua dagoelako, identitateen inguruan, seguraski modu interesatuan sortu dituzten eztabaida batzuetan, bete-bete jotzen duelako, ez? Izan ginelako gara eta garelako izanen dira, ez? Eta nik uste dute, historiak ere hemen pisu handia duela, ukatua izan den Euskal Herriarekiko identitate bat, aldarrikatzen dugunontzako ere bai, ez? Eta zentzu horretan, Irulegiko eskuaren aurkikuntza bera ere izugarrizko balorea izan duen aurkikuntza bada, eztabaida politikora ez eramatea uste dute dela aukerarik hoberena, hori baino gehiago zaindu beharko genuke aurkikuntza hori, baino agerian gelditzen dena da ere Euskal Herriaren identitatea eta Nafarroaren papera identitate horretan kolokan jarri nahi denean, horrelako aurkikuntzek hori dena ere ez baian jartzen dutela, ez? Eta hori esanik, nik uste dute Nafarroa aldatzen ari dela, mugimenduan gaudela, eta Nafarroa gaur-gaurkoz antzekotasun handiagoa duela Euskal Herria Bildu bezalako indar batek ordezkatzen duen Nafarroa euskaldun eta aurrerakoi batekin, eta gero eta antzekotasun gutxiago daukala Nafarroako eskuinak nolabait adierazten duen edo errepresentatzen duen Nafarroa espainiar zale eta atzerakoiarekin, ez?
eta hor, nik uste dute Nafarroan aldaketa soziologiko, kultural, ezberdinak ematen ari direla, Nafarroaren euskalduntasuna, Nafarroaren burujabetzaren aldarrikapena, Nafarroaren balio aurrerakoietarantz, eta zentzu horretan balorazio ezin positiboa egiten dugu, baina bidea egunero egiten da, eta asko daukagu oraindik zentzu horretan aurreratzeko. Kontua gehiago lurreratuz, EH Bildu Euskal Herrian antolatzen den mugimendu koalizio bezala, zein errango zenuke, adibidez, direla izaten aldituen orain, bi kezka sozial, gizarteren dagokionez, bi kezka nagusi, non du, nolabait ere, arreta, fokua jarrita EH Bilduk? Euskal Herria Bildutik duela aste gutxi zabaldu genuen ongizate hitzarmena deitzen dugun proposamen sozioekonomikoa, eta bertan plantatzen genuen gaur egun bizi dugun testuinguru honetan guretzako bi gai funtsesko daudela. Lehenengoa da ongizate egituren eta egitura komunitarioen babesa eta garrantzia, eta bigarrena da guzti hori posible egiteko aberastasunaren banaketa baten planteamendua. Bi ardatz horiek dira momentu honetan eta egoera ezegonkor honetan guretzako lehentasun, ongizate egiturak sendotzea eta aberastasunaren banaketa, eta guzti horreri lotzen diogu nola ez, gure ustez burujabetzaren auzia nolabait mahai gainean jarri behar dela. Mugimendu ekologistak behin da berriz errepikatzen du erronka globalak ditugula parean, baina horiei ezinbestean modu lokalean erantzun behar zaiela, eta gure ustez aipatutako ongizate egituren sendotzea eta aberastasunaren banaketa beharko lukete izan Euskal Herrian bertan egiten dugun bidearen zentzu nagusia, eta horretarako ere burujabetza maila altuagoak behar ditugula herri bezala. Horrek aldaketa sakonak ekartzen ditu, erran edut momentu batean, erraixa da, segurazki testu batean erratea ausarta da, baina gauza da testu batean erratea, behar dugula aldaketa garrantzitsu bat, ongizate gehiago, berbanaketa, baina horrek nolabait ere aldaketa handiak ekartzen ditu gure ekonomiari adibidez, dagokionez. Bai, uste dugu, garai hauetan, aipatu dugu, ezegonkortasuna bada bizi dugun egoeraren ezaugarri nagusi bat, eta ezegonkortasun honen aurrean neoliberalismoaren errezeta individualismotik pasatzen da, eta eliten nolabaiteko mezua itxaropen eza sustatzetik pasatzen da, eta udazken honetan entzun ditugun mezu guztiek aipatzen ziguten testuinguru hau zaila zela, zailagoa jarriko zela, nolabait fenomeno meteorologiko bat izango balitz bezala, badator ekaitza bat, eta herritarroi dagokigu aterpea dugun moduan bilatzea eta egoerari eustea. Eta guk horren aurrean esaten duguna da, egoera ez egonkorra da, baina gertatzen ari dena ez da fenomeno meteorologiko bat, gertatzen ari dena hartutako erabaki batzuen ondorioa da, elite jakin batzuk hartutako erabakien ondorioa da, eta beharrezkoa da itxaropen aktiboaren mezuaren bidez, denon artean egiten ditugun autu kolektiboen bidez, ez individualen bidez, egoera honeri soluzioak bilatzea. Ez da erraza, baina iruditzen zaigu herri bezala eta gizarte bezala eta kolektibo bezala eusten baldin badiogu erronka hauei posiblea dela gauzak beste modu batez egitea eta horretan aritzea. Beraz, erronkak ez dira makalak, ez ongizate egituren egokitzeari dagokionean, ez aberastasunaren banaketari dagokionean, ez erronka energetiko eta klimatikoari eusteari dagokionean, ez demokrazia maila altuagoak jasotzeari dagokionean, baina iruditzen zaigu herri honetan badagoela nahikoa indar, badagoela nahikoa kemen, badagoela nahikoa borondate, nahi izan ezkero erronka guzti horiei eutsi ahal izateko eta horren aldeko mezua zabaldu nahiko genuke. Hau, oraindik ere gehiago guk ulertzeko.
ez dakit ematen alduzun adibide azkar bat bakoitzarena, hau da, ongizatea, bera, nola lantzen aldugun, ekimen politiko batetik, eta berbanaketaren auziare, adibide azkar bat. Ongizate egiturei dagokionez, gure ustez hiru kontu lehentasunezkoak dira. Lehenengoa da osasungintza, bigarrena da hezkuntza eta hirugarrena da zaintza sistema egokiago baten sustatzea. Hirugarren horreri helduta, esate baterako, zaintza sistemarena gure ustez lehentasunezko erronka bada, gero eta zaharragoa den jendarte batean beharrezkoak dira baliabide komunitario eta sozialak eraikitzea behar guzti horiei erantzun ahal izateko, berdina jende gazteenari begiratuta, haurreskolen eremuari begiratuta eta bar, eta hor begibistakoak diren neurri asko hartu daitezke eta horien aldeko lana egiten ari gara kaletik, udaletatik eta baita ere eskura ditugun mekanismo guztietatik, Nafarroa mailan ere horietan eragiteko, eta zentzu horretan politika asko eta bide asko jorratzen ari gara, askoz ere gehiago egin beharko genuke. Aberastasunaren banaketari dagokionez, gure ustez zerga politika ere aztertu beharko litzateken gai bada, nabarmendu izan dugu instituzio ezberdinetatik azkeneko hilabete hauetan ere, eta aurrekontuen eztabaidak Nafarroan, Estaduan eta baita ere hiru herrialdeetan martxan diren honetan, eta uste dugu zerga politikaren inguruko eztabaida sosegatu eta zentzuzko bat egitetik ere pasa beharko litzatekeela kontua, ez. Zalantzarik gabe, gehien dutenek ekarpen handiagoa egin beharko liokete jendarte honeri hori posible egiteko, ez. Eta hirugarren adibidean ikusten dute energiaren eremuari begiratuta jarri dezakegula. Datozen egunetan Euskal Herria Bilduk aurkeztuko du estrategia energetiko baterako proposamena, Euskal Herrian transizio justo eta demokratiko bat energiaren eremuan egiteko proposamen bat, eta uste dugu horrek ere eskatzen duela arretaz aztertzea eta arretaz begiratzea parez pare daukagun etorkizuna, ez. Nafarroaren kasuan, nola zehazten alda guzti hau? Non duzue jarrita Nafarroan abitere fokua? Nafarroari begiratuta eta nahi baldin bada adibide horretatik tiratuta, energiaren adibidetik tiratuta, gure ustez bokazioa beharko luke izan ahalik eta autosufizientzia estrategiko handienan lortzea. Hau da, energian, elikaduran, eta beste hainbat gaietan, kontestu global honetan, ahalik eta autosufizientzia mailarik altuena lortu ahal izatea. Guk uste dugu horretarako Nafarroak ere badituela baliabide natural, teknologiko eta humano handiak, eta zentzu horretan aurrera egin beharko genukela, ez. Hori da nik uste dut etorkizunari begiratuta Nafarroa bezala daukagun erronka nagusietako bat. Energia eta elikadura sistemari dagokionean autosufizientzia estrategiko hori lantzea. Eta horretaz gainera baditugu ere beste erronka batzuk, eskubideak zabaltzari dagokionean, autogobernu mailak defendatu eta burujabetza maila altuagoak eskuratzeari dagokionean, eta aipatutako norabidean ongizate egiturak sendotu eta aberastasunaren banaketa ere bultzatzeari begira, ez. Galdetu nahi nizun akitze aldera, aipatu duzu baita ere EH Bildu mugimendu gaztea dela bertze gauzen artean, eta egia da azkeneko urte gutxi hauetan atera dela Hego Euskal Herrian batez ere mugimendu zenbait kritikoak direnak EH Bilduren posturarekin, alderdien eta parlamentuan parte hartzearen ideia horiekin, ez dakit zer puntotaraino, nolabait ere ezkerraren barneko eztabaida horietatik haratago asko joaten den, ala ez, edozein kasutan galdetu nahi nizun, egia da gazte handitzek ez dutela sinisten politikan, ezta? Hau da, ez dute konfiantza gehiegirik alderdietan, instituzioetan parte hartzean, eta errango dizutena segurazki da, ez hemen egin behar dena da kaleak hartu eta ez parlamentuen
kontu txoro horretan parte hartu eta bertan egon. Zer erantzungo zenioke Miren? Bueno, nik erantzungo nieke Euskal Herria Bilduren bokazioa ez dela ohiko mugimendu politiko bat izatearena. Uste dugu Euskal Herria Bildu instituzioetan lan potentea egiten duela Euskal Herria Bilduk, eta baita kaleetan ere, eta gure bokazioa mugimendu politiko bezala aritzea dela, esparru guzti horietan bata ala bestea albo batera utzi gabe, bien arteko elkartze horretatik ikusten dugu egiten duela aurrera Euskal Herria Bilduk, eta bi horien arteko elkartzetik ikusten dugu egiten duela aurrera Nafarroak eta Euskal Herriak, kaletik eta instituzioetatik. Beraz, guk ez dugu eztabaida kontrasankor horretan sinisten. Eta bestetik kezkatzen digu ez hainbeste mugimendu horietatik egite dituzten irakurketak, baizik eta gure ustez asmo jakin batekin zabaltzen ari diren ideia mantra horiek, ez? Politikak ez duela inolako soluzio biderik ekartzen personek eta jendarteak dituen arazoei aurre egiteko, ez? Eta gure ustez politika letra larriz idatzi behar baldin badugu, politika gauzak aldatzen saiatzeko modua da, eta gure ustez jendarteak ere bere gain hartu behar du, denok gure gain hartu behar dugu gizarte bezala aurrera egiteko, ez norbanako bezala, baizik eta gizarte bezala aurrera egiteko ezinbestekoa dela politika letra larriz idatzita kalean eta instituzioetan egitea, ez. Eta uste dugu, horretan ari garela, badaudela, ez, kezkarako elementu ezberdinak jendartean mezu horiek zabaltzen diren heinean, baina aurrera egiteko unea dela, ez. Eta kezkatzen dugu bereziki ez hainbeste aipatzen ari zaren mugimendu horien ikuspegitik, baizik eta mezu guzti horiek fascismoa eta ultraeskuina elikatzeko baliogarriak diren mezuak bilakatzen ari direlako, ez? Kezkaz bizi dugu nola munduan eta Europan fascismoak eta ultraeskuinak gero eta toki gehiago hartzen ari duen. Guretzako kezkagarria da Europako hirugarren potentzian, Italian, fascismoa iritsi izana da instituzio nagusiak gobernatzera, eta gure ustez hori ez da kasualidade bat. Gure ustez horren atzean dagoena da, politikak ezertarako balio ez duenaren mezua, eta horren atzean dagoena da ziurgabetasun eta ezegonkortasun egoera honen aurrean nork bere soluzio bideak bilatu behar dituenaren mezua, ez. Eta guk argi dugu, ziurgabetasun horren aurrean, ultraeskuina eta fascismoak suposatzen duen mehatxuaren aurrean, beharrezkoa dela politika, letra larriz, beharrezkoa dela soluzio kolektiboak bilatzea, beharrezkoa dela denon artean indarrak batzea, kalean eta instituzioetan, eta Euskal Herria Bildutik hori da gure apostua, ez. Miren Zabaleta, Bilduko Nafarroko koordinatzailea, arduradun politikoa, hemen erantzuten egin dizkigun galdera hauei, Bilduren egoera zehazki momentu honetan zein den pixkat argitzeko, edozein kasutan gehiago jakiteko, gehiago ulertzeko, abenduaren 2an Labriten eginen dute, ekitaldi politikoa, bertan egonen dire, Laura Aznal, Joseba Siron eta Arnaldo Otegi, eta bertze hainbat aurpegi ezagun, erraten zuten bezala, Bilduren komunitate hori gehiago lantzeko, gehiago estutzeko. Miren Zabaleta, gaurkoan behintzat hemen utziko dugu, eskerrik asko. Zuei. Ikus ditzagun Iruñeko udaleko zenbait albiste. Iruñeko udalak aurreratu egin du etxerik gabeko pertsonak hartzeko aterpetxea irekiko dutela, tenperaturak behera egin baitu. Protokoloak ezartzen dituen gutxienekoak ematen ez ziren arren, hortziraletik aurrera aterpea eman zen eta igandean pentsioetara bideratu zen eskari handiagatik. Baita ere Iruñak bizikletentzako 2 aparkaleku berri izango ditu aurten, bakoitza 20 plazakoa, Takonera kalean eta Europa plazan. Hornidura kontratua Next Generation EU funtsarekin finantzatuta dago, berreskurapen eraldaketa eta erresilientzia planaren esparruan.
Bertze berri batean, udalak San Fermin jaiak hobetzeko herritarren proposamenen 183,9 gehitu zituen. 2023rako herritarren parte hartzea handituko da inkesta baten bidez San Ferminetako mahai orokorrean iragarri bezala. Eta azkenik azaroren 26an amaituko da lehen hezkuntzako ikaslei zuzendutako Gabonetako txartelen eskola lehiaketarako lanak aurkezteko epea. Oinarriek 3 modalitate ezartzen dituzte ikastolaren arabera eta 3 sari dituzte, eskola materialen loteak. Ganden hortziralean, zehazki egun horretan, bildu ziren emakume pentsionistak beren bigarren batzar nagusian eta bertan jorratu zituzten hainbat gai, batez ere intersekzio horretan pentsioak emakumeak prekarietatea bide gurutze horiek lotzen dituen gai horiek jorratu zituzten eta pixkat guzti horretaz hobe jakiteko, hobe solasteko, gaia pixkat argitzeko Ana Mezo zehazki Euskal Herriko pentsionisten mugimenduko kidea eta zehazki horren barruan emakumeen sekzio horretan ibiltzen den bera dugu hemen gurean. Atxaldeon, Ana. Bai, arratsaldeon. Mila esker gurean egoteko tarte hau hartzeagatik. Emakume pentsionisten egoeran zuek ere jarri duzue fokua bereziki horretan. Ana, emakume pentsionisten egoera orokorrean pentsionisten artean prekarioena da? Hau da, gizon pentsionistekin alderatuta prekarioagoa da? Bai, ez emakume guztiak ez daude prekaritate horretan, baina badago emakumeen artean, emakume pentsionisten artean, multzo handi bat prekaritatean bizi dana. Hor datu batzuk daude, eta datuak esate baterako, bata da, kobratzen duten pentsioen artean hor dagoen arrakala da, arrakala hori heldu daiteke 27%. Hori da datu bat, datu objektibo bat. Kontu da, batez be, 80 edo 75 urtetik gora, edo 80 urtetik gorako emakumeek, hauek izan duten, bizitza guztian izan dituzten, behar izan dituzten, egin behar izan dituzten lanakaitik, gaur egun ez dute kobratzen pentsio duin bat. Justua den pentsioa edo duina den pentsioa eta nahikoa izan beharko litzakeen pentsioa hilaren amaierara patxadaz heltzeko. Edo aurre egiteko hilaren amaieran edo hila guztian duten gastu horiei, ezta? Emakume hauek egon dira edo etxean zaintza lanak egiten, ze aiztuta daukagu, baina aurreko mendeko 70ko hamarkadan oraindik emakume askok utzi behar zituzten euren lan produktiboak, etxetik kanpo egiten zituzten lan produktiboak, etxera bueltatzeko eta etxean zaintza lanatan ibiltzeko, ezta? Zer da kontua zaintza lanak egiten ibiltzeagaitik, behar bada ez dute kotizatu segurantza sozialean, baina segurantza sozialari eta orokorrean instituzio guztiei aurreratu diete dirua, ez? Hor, aurreratze handiak egon dira, gauztoa murriztu egin zuten. Zegaitik, aurreskolak edo erresidentziak eta martxan jarri beharrean, gaur egun horretan egiten diren lan guztiak emakumeak egiten zituztelako. Hori da motibotariko bat, eta beste motibo handi bat da, lan produktibotan etxetik kanpora ibili badira ere, lan produktibo horiek izan dira basarriten ordukako lanak. Oso gezki ordainduak. Umedun geratzen zirenean, ordun geratzen zirenean, etxera bueltatu behar ziren, da hor urte batzuk eta galdu dituzte, gerora, euren pensioak eta kobratu alizateko. Hori izan da emakume horien bizitza honetan izan duten ibilbidea. Da horti dator, oso modu generikoan eta orokorrien eta laburrean izan da, gaur egun emakume horiek pentsio txikiak eta izatearen arrazoiak. Aipatu zuena batez ere gainera 75, 80 urtetik goitia, kaso sumatzen dela gehiago oraindik hori, agian bada aldea beraz, pentsionista berrienekin, 75 urte inguruan ibiltzen direnekin,
horrek seguraski ez badu bere kausa nolabait ere historikoa, hau da, eman dela ere aldaketa bat ez, hor urte horietan akaso, aipatuzun egoera hauek are gehiago ematen zirelako, eta urte batzuetan pixket aldatzen joan da, eta orain pentsionista berri horiek direnek, egoera zertxo bai behintzat hobea dute alde horretatik, ezta? Bai, bueno, ni neu esate baterako naiz, ez naiz heldu orain 75 urtera, ezta? Eta egia da, behar bada gazteagoak garen naun artean, batzuk duten pensioa, esan nahi dut, behar bada duina eta nahikoa eta justua, kotizatu egin dutelako, ez dakit izenezkoek egin duten moduan, baina beste batzuk, oraindik orain, badaude oso pentsio txikiak eta kobratzen. Eta oso modu, oso baldintzak azkarretan bizi diren emakume asko dago, naiz eta, esan nahi dut, pensionista bat izan daiteke urtebiko ume bat ere, baina orain, etorri bat bagatoz, nagusikaran emakumeen kasura, hau da, esate baterako 65 urtetik gorako emakumeen artean, gazteagoak gareno, behar bada multzo horretan, badaude pentsio duinak dituztenak, baina oraindik badago, halan eta guztiz ere, badago emakume asko pentsio txikiekin bizi dena. Haundiz jende bizi dana 1.000 eurotik beherako pentsioarekin? Bai, 63.000 emakume daitezke, 1.000 eurotik bera dauzenak, ezta? Edo dituztenak pentsioa 1.000 eurotik bera dutenak. 63.000 emakumetik gora. Eta horrek esan nahi du gainera, behar bada ez 1.000tik bera, 700tik bera ere multzo handi bat dagoela. Eta gaur egun, esan nahi dut, ez dakit nik Bizkaitik hitz egiten dut orain, ezta? Eta Bizkaian ere, tenperaturak nahiko baxu daude gaurko egunez. Gozatzen dut Nafarroan ere, Gipuzkoan ere, Araban ere, esan nahi dut, Euskal Herrian. 700 eurorekin, gaur egun, ez dakit, hidrokarburoak eta barreta kalefazioa kontuak eta zelan dauden ikusita, behar bada oso baldintza eskasetan biziko da pertsona hori. Justo hori galdetu nahi nizun, Ana. Ea, gaitzaren emateko nolabait ere, irudi batzuk onena, zeren batzutan solasten gara, zifretatik, 1.000 baino beherago ez dakit zer, baina batzutan ez gara gai ulertzeko ikusteko horrek zer ekartzen duen. Zu ibiltzen zara, emakume pentsionista handitzekin solasean, zer nolako bizipenak ikusten dituzu, zer nola materializatzen da egunerokoan prekarietate hori? Gainera, prekaritatea honen ganean hitz egiten dugunean, hor dago prekaritateak baditu ertz pilo bat, ezta? Eta prekaritatea da pentsio baxua. Prekaritatea da bakarrik bizitzea. Alargunen artean, alargunen artean 1111 edo 12 edo 14 andraskoa da, emakumea da. Prekaritatea da, hori guzti hori da, ezta? Orduan, zelan bizi bakarrik zaudenean, adin batetik gora danok dugu geixoaren bat edo beste, behar badala geixoa larri ez bada, baina atxakeren bat edo beste beti daukagu. Pertsona hori bizi da bakarrik, adibidez herri txiki baten bizi bada, baina hiria handiago batean, adibidez Bilbon bizi bada eta Bilboko auzo baten bizi bada, hitzekin behar du, sarritan telefonoz bere Osakidetza zentro horretako ez dakit, hitzordue eskatzeko. Gaur egun bakarrik bizi bada pertsona hori, eta gainera pertsona asko eta asko, ez dute zelako rekursorik, ez dago ordenagailua bere etxean, ez dago kotxe bat, berak ez du gidabaimena, inguruan, eskerrak sarritan bizikiden artean jenteak laguntzen duena eta barrezta, baina pertsona horrek esate baterako deitu behar badu, bere herriko udalera, esan ezu, ni hemen bakarri nago eta nire biharresin atitut, edo Osakidetzara, kasu honetan, gure erkidego honetan, deitu behar badu, gaixori dagoelako, makina bat agertzen zaio, makina horrek esaten dio, sakatu bat zenbakia, ez dakiz, sakatu bi zenbakia, esan nahi dut, prekaritateak, badauka hori guzti hori. Hori da. Geixotasun handiago horik badauka, zelan ekarri pertsona bat ordainduta etxera bera
ez dakit, zaindua izan daiten, ez? Bera zaintzeko. Zelan joan egoitzara, ez dakit, zaharren egoitzara, prezioak oso altuak direnean, zelan egiten dugu guzti hori? Zelan? Eta gehiago esango dizut, egon da fenomeno bat, zoritxarrez jente gaztiago eta gure seme-alabak asko eta askok ez dute lanik, egoera larrian bizi dira, euren, ez dakit, langabezian daude, ez da? Egon da fenomeno bat eta seme-alabak ere, bueltatu dira batzuk, zen edo kasu bat, baino gehiago ezagutzen dugu, bueltatu direnak amaren etxera. Zelan egin frente guzti horri? Prekaritatea, amak berak, eta prekaritatea dakar, seme edo alaba horrek etxera datorrenean, zelan egin frente guzti honeri? Eta gero, Bilbora zoaz eta baduzu, Iberdrolaren dorre handi bat, non bere etekina urten ere eta igezko urtean, inkluso pandemiarekin ere, etekinak izugarrik izan direnean. Hau desproposito bat, ez da inela zan. Ezke, irudia hori da, egunerokotasun honetan, gaur egun, 8 gradu kalean, zelan egiten duzu horri frente egiteko, zelan? Botikak ordaindu behar dituzu, botikaren zati batzuk ordaindu behar dira, baina botika horietara, ez dakit, akzeso izateko lehenengo telefonoz dei bat egin behar duzu. Telefonoa sarritan da makina bat, ez da nahi dut, hau. Eta, bueno, gure erkidegoko osasun kontziliariak esan du, ezta? Asistentzia sanitario horren kultura aldaketa bat egin behar dugula, ezta? Eta kultura aldaketa horrek zer suposatzen du? Nire etxe ondoko sarriten, eta niri ere hori gertatzen zait, nire etxe ondoko zentro sanitario hori ez dagoela, zarratuta edo itxi egiten dela, edo bere zerbitzu orduak murriztu direla, eta orduan nik egin behar duena da hartu ez dakizer, kotxea badaukat, edo nik alaba bat, edo seme bat, edo badaukat nik nire bateko emetik ez dakin ora, oso ondo, baina olakorik ez badaukat, autobus hartu behar dut, en fin, horrek gauza guzti gertatzen dire egunerokotasun horretan. Eta hori da jendeak pairatzen duen, ez dakit, prekaridade, sufrimentoa, en fin, hori guzti hori. Kultura aldaketa batzuentzat eskatzen da, bertze batzuentzat ez da eskatzen dana. Sumatzen duzu ez gainera hundizetan erraten duzue, ez zaretela ari bakarrik, nolabait zuen, ez? Kasu honetan pentsioez borrokan, baizik eta etorkizuneko pentsioetaz borrokan, eta beraz gu gazteagoak eta helduagoak direnen gatik borrokan. Sumatzen duzu nolabait ere, badagoela babes bat, atxikimendu bat, empatia bat, mugimendu pentsionistarekin, batzuk erraten zuten, azkeneko urtetan ere egon dela alako, ez dakit, haserre bat, badakizu edabide handietatik eta sektore batzuetatik seinalatuak izan dira, pentsionistak, nola sumatzen duzu jendartea zuekiko? Bai, hor gauza asko dago bat. Gure burruka hau da, zalantza barik, gaur egun pensionistu garen aldeko burruka bat esan edot, ez? Baina guria, nik uste dut, guria gehiago beda KPI-en igoera, erreala izango dan, batar bestekoa, beste subyacente hori izango dan, zer izango dan, eta bar, ezta? Eta kontua da guria, guria dan horretan da 1.080 euro denontzat. Hori gero, honek behar du azalpen handiagoa, eta bar, hori, gero beste kontu betan, KPI-ren araberako, KPI errealaren araberako igoera, eta azkenengo urtean galdu dugun eros almena, hori berreskuratzea. Hor badaude 3 kontzeptu horiek, osagarriak direnak eta batera ulertu behar direnak. Hori da, gaur egungo pensionistok garenon guretzat, esan nahi dut, ezta? Baina gure borroka batez beda etorkizunera begira, esan nahi dut, zuontzat, ez? Danontzat, ez? Claro, zer da kontu prekaritatean gainean egiten dugunean, ez da bakarrik prekaritatea guk sufritzen dugun hori, baizik eta guk eta orokorrean jendarte guztiek. Eta hori oso garbi daukagu, horregatik eskatzen dugu 1.400 edo 1.200 euroko soldata minimo, ezta? Pasedan aurreko larumatean, 4 hiriburuetan manifestazioak egin direnean, ja 1.400 euroko soldata minimoa eskatzera joan gara, hor gertatzen gu pensionistok hori ondino, eztabaidatu behar dugu, eta bar, argumentatu, eta bar, ez? Hori batetik.
Gero bai, hedabide nagusiak nahi dutena da gu pertsonon arteko eta prekaritatea sufridutzen dugunen arteko borroka bat egitea, ezta? Gu enfrentatzea, ez? Ez da, pertsona gazte bate behar bada irabazten du, pensionista bate baino gutxiago. Ez. Kontu ez da hori. Pertsona gazte horrek irabazi behar duena. Eta fokoa jarri behar dugu Iberdolan eta IBEX 35ean eta hor. Eta ez, lanean dagoen jentearen zera, hori da betiko ez dakit, ez? Podere batzuk eta hedabide batzuk nahi duten, ez da? Gure arteko talka hori indartu, beste ez dakit, izugarrizko irabaziak eta hor dituzten horiek libre usteko, ez? Euren bidea egiten eta irabazi gehiago eta gero eta gehiago ez. Hori da trampa bat. Eta hor ezin gara josi. Eta gainera pentsionisten mugimendutik, aspaldiko 5 urte daraguz kalean, 5 urte daramagu, ezta? Eta beti gure beste plantamenduetariko bat izan da, borrokan ari garen eragile sozial, sindikal eta bar, konfluentziara joan behar dugu. Azkenengo urteetan, egin dana da, zer egin digute? Egin digutena gure borrokak atomizatu. Eta gaur dauz, pensionista kalean, bihar dauz, esate baterako Bizkaian momentuetan metalekoak, urrengoan egongo dire ez dakin nortzuk eta urrengoan egongo dire tal. Eta bakotxa, nahi dutena da bakotxa, bere txiringito horretan ibiltzea, eta gure nahi duguna da ez. Komunian baditugu problematika asko dugu komunian. Horren, komunian dugun problematika horrek batu behar gaitu eta borroka batzu konfluentzian egin behar ditugu. Eta hor badaude trampa batzuk, eta trampa horietan ikuste dut horri bili behar dugu oso bizkor, eta ezin gara erori horietan trampatan. Hori nahi dute eta. Ana Mezo, altuago akaso esaten alda, argiago ez dakit, hortzen aldarrikatzen duzuena, fronte gainera bateratu batean, denen kontua delako pentsioena, gainera gugatik borrokan, eta hori gainera ez da Ana zure kontua, bati baino gehiago entzun diot dana, beraz, pentsionisteko orokorrean partekatzen duzuen ikuspuntua dela sumatzen da, egiten duzuen lana handia beraz, eta zehazki, bigarren batzar horretan, emakume pentsionisten bigarren batzar horretan, landu duzue, zehazki, nola guzti honek gainera emakumeengan are zapalkuntza handiagoak ekartzen dituen, eta nola bereziki prekarioak diren, bai emakumeak eta zehazkiago baitare pertsona migranteak eta emakumeak direnean, badaki hor sartzen direla halako intersekzio ezberdinak, oraindik ere gehiago zailtzeko. Ana, gaurkoan motz geratu zaigu denbora, hemen utzi beharko dugu, baina nahi izan ez gero pentsatzen dut, sareetan bilatuta zuen ekimenetara hurbilduta, izaten alko duzuela aukera, Ana eta pentsionisten mezuak gehiago entzuteko. Ana Mezo, erraten ginen bezala, emakume pentsionistetako kidea, mil esker handitz tartetxo honengatik. Mil esker zu hori eta nahi duzuner arte. Hau izan da dena gaurkoz hemen magazinean, astearte honetan, bihar ere asteazkenean hemen egonen gara, Udalak nirekin euskaraz kanpainaren irudiekin utziko zaituztegu gaurkoan eta bihar arte. Gaur, Udalak nirekin euskaraz kanpaina aurkeztu nahi dugulako bildu gara Laba espazio honetan. Hemen gaude Iruñeko euskalgintza osatzen dugun kolektiboak. AEK, AET, ELA, aurreskoletako gurasoak, IKA, LAB, Sortzen, Esteilas, Zaldiko Martiko, eta hizkuntza eskubideen behatokia. Kanpainaren helburuak. Iruñean ere hasiera eman zaio euskaraldiari. Eta horri lotuta, euskararen erabileraren inguruko ariketa kolektiboa egiteaz gain, erakutsi nahi dugu administrazioekin dugun harremanetan erabilera hori nola dagoen mugatua. Izan ere, Iruñeko Udalak hizkuntza eskubideen kontra hartutako erabakiek horren adierazgarri ditu. Hiriko euskararen ordenantzan bertan, euskara ez da gaztelaniaren pare ezartzen. Udalaren egunerokotasunean, euskara bigarren planora zokoratzen dute. Ez dira zerbitzuak euskaraz berdintasunean bermatzen. Euskarazko berri gutxiago zabaltzen dira. Aisiak,
eta kulturek eskaintzetan euskarazko aukerarik ia ez dugu. Udalaren argitalpen eta euskarrietan ia ez da euskarazko alerik argitaratzen. Udalaren ekitaldi eta jarduera publikoetan euskarari ia ez zaio presentziarik eskaintzen. Horiek guztiak adibideak baino ez dira, eta atzean ez dago euskararekiko jarrera kontua soilik. Euskaraz bizi nahi duten herritarrekiko gutxiespena baizik. Hiriaren berezko hizkuntza da euskera, eta beraz, udalak euskararen presentzia berdintasunean bermatzeak gutxitutako hizkuntza sustatzearekin batera herritarrek euskara eroso erabili ahal izatea ziurtatuko luke. Oso erraza da egingo dugun ariketa. Herritarrei ondokoa eskatuko diegu. Iruñako udalaren aldetik azken urtean pairatu edo jaso dituzten hizkuntza eskubideen urraketa guztiak jaso nahi ditugu. Baina zertaz ari gara hizkuntza eskubideen urraketa esaten dugunean? Adibidez, udaleko telefono batera deitu eta euskaraz artatzea nahi badugu, beranduago deitzeko eskatzen digute, edo departamentu horretan gaztelaniaz egin beharko dugula. Udalaren ekitaldi batera joan gara, eta dena edo ia dena gaztelaniaz izan da. Udalaren iragarki bakarren bat ikusi dugu euskaraz, beste guztiak gaztelaniaz daude. Udalaren jakinarazpen edo gutun bat heldu zaigu, dena gaztelania hutsean. Udalaren aisirako eskaintzan euskarazkoa asko zurriagoa da, eta ikastaro baten apuntatu gara, baina esan digute gaztelaniaz baino ez dela izango. Horiek guztiak gaurtik hasi eta urtarrilaren 31 arte jasoko ditugu. Eta horretarako, herritarrek ondoko bideak izango dituzte. E-mailez. Telefonoa abildua behatokia.eus helbidera helderazita. WhatsAppez. 623-363-811 zenbakira. Telefonoz deituz, 948-14-6-1-7-2 telefonora. Sare sozialen bidez ere jasoko ditugu, Twitterren. Iruñeko euskalgintza etiketatuaz edo udalak nirekin euskaraz traola erabiliz. Nola ez, dokumentuak, argazkiak bideratu ahal izango dituzte herritarrek. Eta aurreketaren berri ematerakoan ahalik eta daturik zehatzenak ematea eskertuko genuke. Noiz izan zen, Iruñeko zein tokitan edo zein telefonotan, eta bat. Administrazio publiko zein erakundeetatik ezin da euskararen alde eta euskara errespetatzen dela esan, eta gero egunerokotasunean euskaraz bizi ahal izateko neurrien kontra egin edo hizkuntza eskubidea bermatzeko neurririk hartzen ez bada. Urtarrilaren 31 arte jasoko ditugu urraketa guztiak. Hizkuntza eskubideen behatokira ere helaraziko ditugu. Txosten berezitu batean, Iruñeko udalean gertatutako egoerak jaso eta utzi eta udaleko arduradunei aurkeztu. Zein Euskal Herriko irakurketaren barnean txertatzeko. Herritarrei administrazio publikoekin euskara erabiltzeko pausua eman dezaten eta ahaldundu daitezen eskatzen diogu. Eta pairatzen dituzten egoerak azalarazten jarraitu beharko dugula adierazi nahi dugu. Azkenik, dei egin nahi diegu Iruñeko elkarte zein eragile sozialei, beraiek ere kanpainan parte hartu eta udalari herritarren zein elkarteen hizkuntza eskubideak berdintasunen bermatzea eskari zaiote. Eta hori da guztia. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.